No, kaixo egunon, eta lehenengo eta behin, e, Iruñako erritarrak zorion du behar ditugu. Urte hasieran esan genuen, aurten bai, eta azkenean ala izan da, lortu dugu. Lortu dugu, jaigune bat izatea aurtengo herri San Ferminak ganora sospatu alizateko. Urte osoan zehar, lanean aritu gara, aurten bai hau posible egin izateko. Urte osoa, egun daka, lagun egon gara lanean, auzo, peña, erakunde feministetan, euskaltzale mugimenduan, dantza taldeak, kultur eragileak, elkarlanean aritu gara urte osoan zehar, <coughs> estabaidatzen, hausnartzen, zenolako Sanferminak bizitzen ari ginen eta zenolako Sanferminak nahi ditugun. Jai ereduaren inguruako estabaidat eta hausnarketa burutu dugu. Horren ondorioz jaigunea hau dugu, elkarlana eta ausolanaren ondorioz jaigunea lortu dugu. Ba, elkarlana ez da soilik hiritarren artekoa izan. Oposizioko taldekin ere elkarlana izan dugu. Elkarlan sutsua urte osoa eman dugu Iruñeko udaleko oposizio taldeekin elkarlanean. Instituzio eta hiritarren arteko elkarlana ezinbestekoa da. Argi geratu da aurten. Naiz eta Iruñeko udalak hori zapustu nahi. Upenerekin harreman eskasa izan dugu. Upenek ez du hiritarrekin egon nahi argi erakutsi du aurten, baina azkenean urte osoko lanak bere fruituak eman ditu eta ostopoak ostopo, azken egunetako ostopo, ostopoak nabariak izan badira ere, azkenean lortu dugu jaigunea larruna parke honetan muntatu alizatea. Hori da etorkizuna, instituzio eta herritarren arteko elkarlana. Hori izango da gure hurrengo helburua, benetako jai batzorde bat antolatzea San Ferminak guztion artean antolatzeko. Ez da soilik instituzioen lana, azki ongi erakutsi dugu aurten. Hiritarrok nahi badugu lortzen aldugu eta egindako lanaren ondorioa da jaigune hau. Auzolanean egindako jaigune hau. Gaur aurkeztuko dizuegun jaigunea, egitaraua. Egunero irekita egongo da jaigunea, ustairen zeitik amalaura. Goizeko amaiketatik, gaueko irurak Laura Karte. Euskaraz bizitzeko gune aske bat izango da. Non gizon eta emakumeek elkar lanean arituko diren, bestekiko errespetuan, gune parekide bat. Hori da San Ferminetan bizi nahi dugun jai eredua eta hori ze ikusiko dugu hemen eta kalean ere. Talde ezberdinak arituko dira gurekin jaigune honetan. Orduzue gaur arkeztu dugun egitaraua hainbat talde ezin izan dira sartu ordutegi arazoengatik eta azkeneko momentuan lotu berri izan dugu hau baina eskerona eman nahi diegu gurekin San Fermietan egon nahi izan duten guztiei eta egongo diren guztiei. Egitaraua hor duzue, ustaiaren zeitik amalaura burutuko dugun egitaraua. Azken momentuan itxi izan dugu egitaragua eta egitaraua horretan ustaiaren zeian beste musika talde bat ere arituko da. Eta ustaiaren bederatzean, goizeko amabitarditan, Pirritz, porrotx eta marit mototxekin txupinazoa eta romeria burutuko dugu. Horretaz gain, herri egitaraua ekainaren bukaeran aurkeztu genuen. Herri egitarau bat, non auzolanean herri mugimenduak irureun ekitalditik gora antolatu dituen. Irureun ekitaldi, iruneko aldezarrean, iruneko bihotzean burutuko direnak. Augustia herri mugimenduak antolatu du, ez iruneko udalak guk antolatu dugu, iritarrok. Iritarrok protagonista garelako. Udalearen tzat, zero kostea izango duen egitaraua. Baina ala ere, udala bereari eusten dio. Eta bere egitarau ofizial hori aurkestu zigun duela aste batzuk. Jaiak guztionak dira, herritarrok antolatutakoak eta herritarron gozamenerako. Jaiak errespetuan oinarritutakoak onarritutako, izan behar dute. Horregatik diogu, eraso sexistarik ez, ez dugu eraso sexistarik onartuko. Iruñuko adalarekin ere, protokolo bat aurrera eramaten saiatu gara, baina iruneko udalaren itxikiria izugarrizkoa da. Gaur azkenean, iruneko udal batzara jo dugu. Iruneko udal batzan aurkeztuko bai dugu San prestatu dugun eta proposatzen dugun dekalogo bat. Jaiak gozatu, jaiak disfrutatu lortu dugu aurten bai hori izango da hiritarrei transmititu nahi dieguna. Elkar lanean, auzo lanean posible da. Lan egiteak merezi du eta hementxe duzue datozen egunetarako prestatuta dagoen jaigunea. Sorionak Iruña.